urteko lehenbiziko kongresua urriaren 2-4 izango da Gasteizen, elkartzen gaituen alelopean. Gehiago jakin nahian, geurean da, Ana Urkiza Eusko Ikaskuntzako lehendakaria, egunon. Egunon bai. Hain zuzen, 19. kongresua aurkeztu du Eusko Ikaskuntzak, zergaitik kongresua izaten da Eusko Ikaskuntzaren jardunean erreferentziala izaten den elementu bat? Bueno, urtero egiten ditugulako hainbat eta hainbat ekitaldi edo sozializazio ekitaldi, hau da, gizarteratzeko egiten den lana, eta, hori ohikoa izanik, heltzen garenean momentu batera zeinetan pentsatzen dugun egindako lanak beste gorputz bat hartu duela eta era bateratuan pixka bat egin diren lanlerro guztiak bateratu eta horren berri emateko momentua dela, eta batez ere proposamenak egiteko momentu horretara heldu garela, orduan erabakitzen da pixka bat kongresu hori egitea, eta mugarria da, hain zuzen ere, errepikatu egingo dut, baina azken urteetan egindako lanaren emaitzak modu propositibo batean egiteko aukera hori bilatzen dugulako. Elkarrizketa honetan laguntzeko ere Patxi Juaristi kongresuko lehendakariaren adierazpenak entzungo ditugu, hasteko helburuaz eta leloaz galdetu diogu elkartzen gaituena. 19. kongresuaren helburu nagusia da jendartearen eta lurraldearen kohesioaren aldeko herri itun baterako proposamenak egitea. Kontzeptu bi daude, ez da, klabeak hemen alde batetik, kohesioaren alde zer egin genezakeen gure buruei galdetzea, eta kohesioaren alde egiteko herri itun bat proposatzea. Hain zuzen ere, kongresu honen helburua da gai hauen inguruan gogoeta bat egitea, proposamen batzuk egiteko. Abia puntu gisa hitzgakoetako bat, kohesioa. Eusko Ikaskuntzak gaur egun nola ikusten du Euskal Gizartearen kohesioa? Landu beharreko gaitzate daukagu eta hortan ari gara. Nik uste gizartearena bere ikuspegi ezberdin guztietatik ere esango nuke hitz gakoa eta helburu gakoa dela, ezta? Gertatzen dena da normalean bakoitzak beretik lanean jarduten duela kohesio horren bila, eta gurean iruditzen zaigu Eusko Ikaskuntza badela indar ezberdinak edo lanketa ezberdinak, asmo ezberdinak, ikuspegi ezberdinak, hoiek guztiak bateratzeko edo eta elkarrekin lanean jarri eta hoien ahotsa eta hoien gandik ateratzen den emaitz proposamenak bateratzeko eta horren berri emateko gune leku eta tokia dela. Kongresuaren ondorio ere sortu nahi da herri itun bat proposatzea. Nola lortzen du Eusko Ikaskuntzak proposamen horiek elkar banatuak izatea eta baita ere akademiatik jasotako ezagutza horiek herrikoiak izatea? Behar bat igual atzetik hasten garela esango genuke, ez da, lehen akademia ikpatu dezu, proiektuka egituratzen ditugu lanketa ezberdinak, eta proiektuek 4 fase ezberdin dituztela esango genuke, ez da. Ikuspegi akademikotik hasten gara, hau da, landu behar den horren oinarria lehenengo lantzen da, eta horren inguruko ikerketak edo azterketa lanak egiten dira. Normalian, unibertsitatekin harremanetan egiten da normalean ez beti, baina gehien txunetan bai. Gero horrek, noski, ikerketara bideratu alizateko lehen pixka bat, lehenagotik behatoki funtzioa edo behatoki lana egiten da baita ere. Aldez aurretik zer dagoen, non landu den, bai barruan, bai kanpoan, nahi dut esan nazibartean ere, zer gai horretaz zer dagoen aztertzen saiatzen gara edo begiratzen. Eta behin lehenbiziko emaitzak jasotzen direnean, horretarako esan parentesi txiki bat egingo dut, talde eragile bat osatzen dela Eusko Ikaskuntzaren bertan baitan. Eta talde eragile hori oso anitza izaten da baita ere. Bai disiplinari dagokionean, ezagutza ezberdinetako jendeak osatzen du taldea, baita ere lurralde ezberdinetako ordezkari ezberdinak egoten dira, noski beti eukitzen da kontuan, bai adin tartea,
bai genero ikuspegia, hau da, aniztasun hori talderagiletik bertatik sortzen edo lantzen saiatzen da. Eta orduan hor, baia akademiatik datozen lehenbiziko emaitza horiek jasotzen direnean, hirugarren fase batera pasatzen gara, eta hor, egia da, proiektu batzuk laborategitik pasatzen direla esaten dugu, beste batzutan esperimentazio fase batetik, eta beste batzutan kontrastea. Guztietan ere, helburua gauza bera da. Emaitza horiek kontrastean jartzea, eta hor ere, harremanetan jartzen gara, normalean gai horren inguruan esatekoa daukaten bestelako agente ezberdinekin. Orduan hor ere, ikuspegi oso ezberdinak edota ekarpen ezberdinak egin ditzaketen pertsona, erakunde eta barrekin jartzen gara harremanetan. Eta hori da interesgarria, ez da kontrastea hor jasotzen da, hor lortzen da. Eta horrek zertarako balio du, alde batetik kontrastatuta doan proposamen hori, emaitzen irakurketa horrek, ja indar berezi bat jaso duela, edo, ja behintzat kontrastatuta dagoen erabaki edo proposamen horri, ez da lehen bizikoz gizarteratzen den ideia bat, baizik eta gizarteko eremu ezberdinekin ja lanean aritutako zerbait da, ezta? Eta, alde batetik, ezagutzaren aldetik ere, ikuspegi ezberdinak jaso ditu, eta bestetik, hori ezbaian jarrita eztabaida gune batetik ateratakoa da, eta beraz, onarpen maila bat ere badauka, ez da, onarpen maila haundi xamarra esango genukena. Eta hori da, horrek egiten du eusko ikaskuntzak egiten dituen proposamenek indar berezia izan dezaten. Ez datozelako bakarrik akademiatik edo ikerkuntza saio singular horretatik esango genuke, baizik eta askotarikoek parte hartutako eta eztabaidagune eta prozesu luze baten ondorioz egiten diren proposamenak edo emaitzen irakurketa horiek. Pentsa daiteke onarpen maila handi hori ere garrantzitsu izango dela ostera administrazio publikoetara proposamen horiek helarazteko. Azken kongresutik ere edo bestelako jardunetatikan ikusten dira administrazioak aintzat hartzen duela eusko ikaskuntzaren jarduna? Bai, areago nahiko genuke, egia esateko, zeren eta administrazioek ere beraien lan jarduna badaukate, eta orduan askotan lan jardun horri oso leial izaten dira, normala da, baina gustatuko litzaiguke esateko lan lerro horretatik harago ere pixka bat edota ikuspegi esango nuke politiko batetik egiten diren lanketetatik haratago dauden bestelako proposamenei ere kasu pixka bat gehiago egitea, ezta? Baina ulertzen dugu eguneko lanaren eta lortu beharreko helburuei begirako jardunaren pixka bat emaitza dela hori, ez? Baina hala ere bai kontutan hartzen da eusko ikaskuntzatik egindako lanketa horiek, hain zuzen ere pixka bat akademiatik haratago herritarrekin edo eta herritik datozen edo herritarrengan dauden elkarte eta erakunde ezberdinekin elkarlanean egindako lanketak direlako eusko ikaskuntzak proposatzen edo eta mahai gainean jartzen dituenak, eta benetan horrek bere balioa daukalako, eta pixka bat eguneroko ardatz politikagintzako ardatz hoietatik kanpora ateratzen diren edo lantzen diren lanketak eta proposamenak direlako. 19. kongresu honek 3 ardatz tematiko izango ditu, lehenbiziko eredu sozio-ekonomiko berria eta ongizatearen gizartea da. Honi buruzko azalpena eskatu diogu Patxi Juaristiri. Helburu garrantzitsua ardatz honetan da euskal eredu sozioekonomikoa eta etorkizuneko ongizatea birdefinitzearen beharraren inguruan hausnarketa egitea. Hau da, etorkizunera begira ze eredu sozioekonomiko nahi dugu, edo ze ongizate estatu nahi dugu, ezta? Eta nahi dugun horretara heltzeko herri itun baten proposamenaz arituko gara. Ardatz honen baitan jorratuko diren gaiak dira, alde batetik garapen ekonomikoa, zer nolako garapen ekonomikoa nahi dugu, gero lanari buruz ere hitz egingo dugu, hau da, etorkizuneko lana eta lana nola antolatu, eta azkeni, belaunaldien arteko elkartasunari buruz ere hitz egingo dugu lehen ardatz honetan.
alako proposamen bat egiteko, alako eremu batean barneratzeko kolokan ikusi da gaur egungo ongizatearen estatua? Kolokan baino gehiago nik uste dut momentu honetan kolokan jartzen ditugula, ez kolokan baino gehiago galdera egin behar dugula, ez da benetan daukagun hau da etorkizunean beharko genukena, eta saiatu garena da pixka bat kanpora begiratzen baita ere, eta ikustea gureaz gain, beste zer nolako ereduak dauden baita ere gure inguruko edo eta pixka bat aratago dauden herrialdetan, eta egia da eredu ezberdinak badirela, ezagutarazten ari direla, eta hoiek ere nahi ditugula gurera karri, eta hortik eztabaida piztu benetan etorkizunerako zer beharko genuken jakiteko, ez. Hortan adibidez eredu sozioekonomiko edo ardatz sozioekonomiko horretarako 3 egunetan kongresuan irekiera hitzaldi batzuk izango ditugu, eta eredu sozioekonomikoari dagokionean Hilarikotan ekartzeko asmotan gara. Hain zuzen ere, Hilarik berak ere urtetan darama eredu sozioekonomiko berriari buruzko hausnarketak bultzatzen, eta berak bere liburuetan aurkezten dituen ideiak plazaratzen eta ezagutarazten, eta horrek ere ematen digu pista bat, ez da, hau da, dagoena ezbaian jartzetik aratago, badaudela beste era batera egin daitezken ereduiek, eta badagoela hortan dabilen jendea eta herrialdeak ere baita, zer gutxiago, hoien berri ezagutu, eta horren inguruan galdeketa gure buruari galdeketa egitea baino. Gutxi gora bera, proposatzen diren adibide horiek zer nolako txokotan topatu ditzakegu? Herrialde ezari herrialdea eta adibide. Gu egia esateko, batez ere Britainia handiko hausnarketa edo pentsalarietan jarri dugu fokua. Azken aldi honetan Britainia handiak ere hartu dituen erabakiak zeintzuk izan diren kontuan hartuta, horren aurrean zer bestelako teoriak eta zer bestelako hausnarketak egiten ari diren ikusteak, ausardiaz gain pixka bat dagoena eren gainean ez dut esango apurketa, baina baita ere ausardia puntu bat agertzen duelako dagoenaren gainean bestelako proposamen batzuk egin izanak edo egiten ibiltzeak, eta eredu hori dakargu pixka bat Eusko Ikaskuntzara edo Kongresura. Bigarren oinarria jendarte izango da. Ekonomiari buruz hitz egiten hasiko gara, baina gero gure jendarteari buruz edo gure gizarteari buruz hitz egitea ezinbestekoa da, ezta? Eta hain zuzen ere, ardatz honetan 2019az geroztik Eusko Ikaskuntzaren baitan lantzen ari garen 4 proiektu aurkeztuko dira. Alde batetik Euskal Nortasunak 21. mendera begira proiektu aurkeztuko da, eta hemen nortasunein inguruan hitz egingo dugu, etorkizunera begira gure gizartea asko aldatuko da, eta gero eta anitzago izango da, eta Euskal Nortasunak ze nolako egoera izango duen, edo Euskal Nortasunarekin zer egin nahi dugun, eta Euskal Nortasuna babesteko zer egin genezaken, edo beste nortasun batzuekin zer nolako harremanak izan nahiko genituzken, jorratu edo gaioen inguruan hitz egingo dugu. Beste alderdi batetik, Euskal Hezkuntza sistema bati buruz ere hitz egingo dugu. Hor Eusko Ikaskuntzaren baitan badabiltzate gai honen inguruan lanean, Euskal Herri osorako Euskal Hezkuntza sistema baten inguruan gogoeta egiten, iparraldea eta hegoaldea kontuan hartuko lituzken Euskal Hezkuntza sistema bat, horren inguruan gogoeta egitea. Gero, kultur eskubideak, ez da? Hor, garrantzitsua da kulturari buruz hitz egitea, eta zer nolako kultur politikak nahi ditugun, ez da? Parte hartzean, edo zer nolako gobernantzan oinarritutako kultur politikak, kulturaren inguruko gogoeta egingo genuke hemen. Eta azkenik, bigarren ardatz honetan, jendartearen ardatzean, gizarte labi buruz hitz egingo dugu. Gizarte lab, gizarte berrikuntzarako esperimentazio laborategi bat da. Eta hau, lanean ari dutu da herrietan, azkenen urteetan, eta emaitza batzuk, edo ondorio batzuk ere atera ditu, eta horiek aurkeztuko dira kongresuan.
Nortasunak aipatu ditu Patxi Juaristik, euskalduntasun eredu berriak proposatuko dira? Hala espero dugu. Oraindik proiektua ixteko dago, eta orduan, hirugarren urtea izango da aurtengoa, eta itxiera emango diona proiektu horri. Eta bidea eginda dagoen horretan, espero dugu nortasun berri horiek zer nolako ezaugarriak izango dituzten proposatzeko gai izango garelakoan. Pasioz aritu gara lanketa honetan, ez da erraza, eta ez da erraza, ez da ere etorkizunean zer beharko genuken, batez ere, euskaldun askok eta askok orain dela denbora bat egin genulako etorkizuneko Euskal Herriaren irudi bat, argazki bat atera genuen, eta momentu honetan argazki hori ez dalako izango egin genuen bezalakoa, ezta? Beste bada, azken garaiotan gertatu diren eta nozitzen ari garen aldaketa guztiak direla, eta orduan, batez ere gonbitea izango da nortasun berri hoien ezaugarriak gure egiteko, eta baita ere transizio bat egin behar degula ulertarazteko, ezta? Eta transizio hori nola egin beharko genuken, eta horretarako zertzu baliabide beharko genituzken hori mai gainean jarri beharko dugu. Garen hori saiakera publikatu zenuenean, bertan, gerora, euskal balioak lantzea aldarrikatu zenuen, bai kongresuak eta baitaren nortasunaren proiektu honek horretatik ere edaten du? Ez hori izan zen pixka bat, maila pertsonalean egin nuen saiakera, eta egia da, gero Eusko Ikaskuntzan lehendakaritza hartu eta berehala sortu zen gaia lantzeko aukera. Egia da, nortasunaren inguruan, 105 urte daramatzala Eusko Ikaskuntzak lanean, bere ardatz nagusietako bada, ezta? Euskal nortasuna eta euskal kulturaren gaineko lanketa. Proiektu bezalaxe edo nortasunin inguruko, ezaugarrien inguruko lanketa hori, 2020an, 21 hasiera eman genion, baina, niretzat interesgarria izan da nararren, erakundetik bertatik sortu zen gaia, eta 2020-2024ko programan ere sartu zen, beregi sartu zen. Hezkuntza sistemari dagokionez ere, zinbesten euskalduntzeare aipagai izango da? Ez dakit beregi euskalduntzea. Euskalduntzea baina gehiago hiru hezkuntza sistemak aztertu, eta sistema horiek zer esango nuke, zoru maman komuna, nun daukaten hori jakitera ematea izango da batez ere lan edo helburu nagusia. Hortik, hau da, batzen gaituena zer dan, ondo jakinezkero, hortik zer eraiki daitekeen dalako galdera edo eta etorkizunen egin beharreko lanketa. Orduan batez ere, azkenengo urteetan ere zoru amankomun horren bilaketan aritu da Eusko Ikaskuntza, eta batez ere horren emaitzak emango dira, eta proposamenak egin pixka bat hortik aratago nora joan beharko genuken, ez? Egia da, bitartean, azken urte honetan, bai segregazioaren inguruko lanketak egin direla, kontseiluarekin euskararen inguruko kontuak eta bar, baina beregi edo batez ere zoru amankomun hori izango da oinarri, hortik, hain zuzen ere, batzen gaituen hori non dagoen jakin, eta hortik aratago nola eta norantz beharko genukeen proposatzeko. Hau bintzat, ez dut uste, ariketa erraza izango denik, batez ere, hezkuntza askotan ere lotua izaten delako, estatu baten oinarrizko balioekin, kasu honetan, Espainiar eta estatu frantseseko balioak. Bai, zailtasunak daude legeak berak, edo legeetatik, beraietatik, edo eta estatu bakoitzak dauken ikuspegia, hezkuntza bertan jartzen delako, ezta? Baina badago, adibidez, badago zoru amankomun horretan, da partekatzen duguna hizkuntza da alde batetik, eta baita ere euskal kurrikuluna bezalaxe deitzen dugun horretan, edo hori kontutan hartuta, zer partekatu beharko genukeen jakitera ematea edo eta adostera. Hori egiterik izango bagenu, ez litzateke gutxi. Salto egingo dugu, 3. oinarrira, hau lurraldea da.
lurraldea da hirugarren ardatza. Hain zuzen ere, urriaren 4 lurraldeari buruz hitz egingo dugu, eta hain zuzen ere 3 gai jorratuko ditugu. Alde batetik, lurralde burujabetza gatazken kudeaketa Europan. Hor, gatazkak daude lurraldeen inguruan, lurralde burujabetzaren inguruan, Europa osoan, hor ikerketa bat eginda, eta Europa mailako ikerketa bat da gainera, eta hor ondorioak ekarri nahi dira kongresua. Gero, lurraldeari buruz hitz egiterakoan, eta kohesioari buruz hitz egiterakoan, eta, garrantzitsua da, hiri eta landa eremuen arteko orekari buruz ere hitz egitea, ezta? Lurralde orekari buruz. Hain zuzen ere, Eusko Ikaskuntzaren baitan, herri txikien akademia sortu zen, gai hauetaz hitz egiteko, ezta? Hiriak eta landa eremuak nola orekatu, ezta? Eta landa eremuetan dauden arazoak edo aukerak eta erronkak eztabaidatzeko. Eta hor herri txikien akademiak bide bat egin du eta ondorio batzuk aurkeztuko dira kongresuan. Eta lurraldearen ardatz honetan, 3. gaia jorratuko dena da muga. Muga espazioa Euskal Herrian, ezta? Egia da, mugak oztopoak sortzen dizkigu herri bezala, ezta? Gure kohesiorako oztopo bat da, zailtasunak sortzen ditu, baina baita ere erronka bat da eta aukera bat ere izan daiteke. Eta horren inguruan gogoeta ere egin nahiko genuke, muga espazioaren inguruko gogoeta bat egitea. Gogoeta horietan, Eusko Ikaskuntzak gaur egun nola ikusten du geure lurraldea? Eusko Ikaskuntzaren oinarri behinenetako bat da lurraldetasunaren lanketa. Eta, beti ikusten dugu ikuspegi bateratu batetik lan egiten du, baina gero patxik aipatzen zituen oztopo edo muga horiek badaude, ezta? Herri bakoitzak bere herriari begira egiten du lanketa eta ez gea ohartzen edo eta beste maila baten uzten ditugu, muga espazio hoietan bizi diren herritarrengan pentsatuta bakarrik ez dela gutxi, zer nolako bizikidetzarako arazoak dituzten, eguneroko bizitzarako zer nolako arazoak dituzten, ezta? Maila administratibotik hasi eta euren kasu honetan euskalduntasuna lantzeko edo bizitzeko baita ere, bai hizkuntza, bai hezkuntza, bai herritar bezalaxe eta orduan, oraindik asko ez dena dago lantzeko iruditzen zaigu eta aurrera bideak egin diren arren iruditzen zaigu Eusko Ikaskuntzaren lan eremu bat badala, 3 herrialde hoien arteko harremanak egiten diren azterketen bidez, hoiek biztaratuz eta hoien berri emanez eta muga hoiek oztopo hoiek gainditzeko egin beharko genituzkeen ekimenak proposatuz, hiruren arteko harreman hoiek areagotzea eta benetan herritarren aldeko politikak areagotzeko bidea egitea. Elkarrizketa bukatzeko, kongresotik kanpoko 2 simbolo aipatzea gustatuko litzaidake, batetikan Eusko Ikaskuntzaren lanetako bat ere izan zen 1931ko estatutua. Gaur egun halako lan bat egitea proposatuz gero Eusko Ikaskuntza kalko luke? Proposatuz gero baliabide guztia jarriko genituzke egia esateko olako lanketa bat egiteko. Ze proposamena etorriko balitz, seinalia da alde batetik premia dagoela, eta bestetik Eusko Ikaskuntzarengan konfiantza dagoela, lan hori horren emaitzak onak izango direlako edo lanketa horren premia dagoelako, eta bestetik esan nahiko luke, benetan apostu garbia dagoela alako lanketa bat egiteko, beraz, horri ezin zaio ezetzik esan Eusko Ikaskuntzaren betidaniko helburuak aurren baldin baditu. Eta bestalde Mendeurrenaren kongresuan oso ikusgarri izan zen, Oñatin egintzen sokadantza, alakorik errepikatuko da Gasteizen? Sokadantza ez, baina egongo da sorpresa bat, benetan lehen aipatu dugun nortasunen eta inguruko lanketarako transizio hori nola egin behar den erakusteko egongo da saiakera oso berezi bat, oiz kanpokoa izango dana, orain arteko kongresuetan
ez dena ikusi, eta kongresua bera berritzaile egingo duena baita ere. Eta gonbidatuko duena bertan parte hartuko duten pertsona guztiek parte har dezaten, hau da, aktiboki parte hartu dezaten, eta baita ere kokatu daitezen lekuan, espazioan eta ideien inguruan. Beraz, guztiz berritzailea izango dan kontu bat, ekarriko dugu, pixka bat aurrerago jakitera emango duguna, eta bueno, ilusioz gaude hori benetan kontuan hartua izan dadin eta gogoratua izan dadin. Hori da, badi izango era, oraindik tartea badago, 2024 urteko urri hasierara horretara bitarte, eta harremanetan jarraituko dugu. Eskerrik asko, goiz honetan geurean izateatik. Ez eskerrik asko, hurren arte.